ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Venidor, venidor, es el mundo entero. La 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 la, la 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 la, es el mundo entero. Tarzan, bai, jaun Andreok hemen gaituzue Bermiotik ikusten duzu, Mahonik jantzin diate esan diate. Cyborg, como no te vistas de Mahon, atizao. Horregaitik, azkenean, Mahonik jantzi diate, Gernikan gaude, baina berdin da, Bermiotik gatoz, gau pasein dugu gainera, ea zer edo nortzuk arkiten ditugun hemen gaur Gernikan. Badakizue izan ere, Gernikatar guztiok, Bermiotarrak, Mundaka, Kortezubi, Mendata, Markina, hemen denok zaudete ongi etorriak. Eta, hau, Cyborg Clip saioa duzue. Goizeko 8:30 9:00 eguerdian 12:30 ordu batetara, arratsaldeko 4:00 5:00 edota prime timean, bai, jaun Andreok, beste kateekin, kompetentzia eginez, prime timean arratz gaueko 8:30 9:00 egunero, bai, astelenetik ostiralera izango gaituzuela hemen, nun bestela, Oizmendi telebistan, Cyborg Clip, zorionak saltzan. Besterik gabe, gaur Gernika Lumoko kaleetan zehar ikusten duzuen bezala aurkitzen gara. Eta nola ez, astelena izanik, Gernika Lumoko merkatu plazara zuzenean joango gara. Honek indak izuela guztioi, goizeko 5 dira eta goazen saioa astera. Ai, Gernika Lumoko kaleetan zehar. Begira, ara nor aurkitu dugun, kaixo Marga? Kaixo, egunon. Egunon. Bueno, Margari ere galdera berdin-berdina egingo diogu. Marga, zure ustez, zein da Gernika Lumoko tokirik edarrena, tokirik zoragarrina? Para ti, ¿cuál es el sitio más fabuloso, precioso de Gernika Lumo? ¿Cuál crees que es? Pues yo creo que en general todos, ¿no? Que Gernika Lumo no tiene un sitio feo, vamos, a mí particularmente creo que me gustan todos, pero si con alguno me tengo que quedar, igual pues con la calle peatonal, el centro, la casa de juntas, pues todos en general. Bueno, barre para casa, todos los sitios de Gernika son preciosos. Eta Marga, norbait zoriondu nahiko zenuke, alguien para felicitarle, zoriona zuri, maite zaitut? Hombre, pues a mí misma, ¿no? Que mañana es mi zorionak, así que, ¿cómo no, no? Pues alguien más cercano, pues ahora mismo la verdad que no, ¿quién menos que yo? Así que mañana, pues son los míos. Oye, zorionak. No te voy a hacer la pregunta retórica de los contos y tal, pero oye, 2 besos, Muy bien, es que ricasco, Cyborg. Bueno, a ti. ¿Y te parece que vayamos a felicitarte con una canción? Genial, me parecería estupendo, vamos, muy agradecida. Pues vamos a, ya que tiene una niña, ¿no? Una niña, Noa. Preciosa además. Sí, la verdad que muy bonita, ¿qué voy a decir yo? Muy bonita. Pues para Noa y sobre todo para Marga, la siguiente canción. Urrengo abestia, bai Marga eta bere alabatzoarentzako, Noarentzako. Zorionak zuri abestia, animo! Puzzle baten moduan osatzen duzu zure bizia. Ez daude osorik, pieza guztiak bere lekuan izan arte. Puzzle baten moduan osatzen duzu zure bizia. Murgildurik zaude, metodikoki pieza guztiak asatu arte. Garaiki duzu zubia marrazu lainoak, itxako azerrak eta ez duzu nahikoa jarraitzen, duzu utxunea betetzen. Zure behatz legunek apurka osatzen doaz puzlean, eta ez duzu bat morik, paisaiaz gozatzeko guztia maitu arte. Sortu dituzu gailurrak, marraztu gauerdia, izarrak eskuetan dituzu, eta ez duzu nahikoa jarraitzen, duzu utxunea betetzen. Bizioz batuko du, azkeneko zagina bezala. Zartatu ez gaitezen, damuzko horatuen aurrean. Egun eta
zuretzako eraiki nuen zuria itxasoratu izan banintz ilargiratzeko nean jara ez dago zer sortu puzlea amaitu da Bizi ospatuko dugu azkenekoz bagina bezala Zarpatu ez gaitezen damuzko olatuen aurrean Paperezko patelean egoitzean eskura Uniberso barrena jarraituko dugu utxuneak betetzen Bereiek beraien artean hizketan ari dira, baina etorri, ez? Bueno, bereiek beraien artean ari ziren hizketan, baina galderatxo bat egin behar diet, Bai, kaixo, zuri izena zein je? Zuri izena. Bai, ani badu, ani. Bazoaz. Badu harin, kamar ikusten denen, baina anatzin da hona dino. Komerziantia da. Komerziantia haide. Komerziantia. Bueno, izena zein jeko zu baina? Izena Jaime. Jaime, da zuretzako Gerniken leku politxena zein izango zan zuretzako? Nintzako Santa Luzizena. Santa Luzizia, bueno... Herriko entradie. Herriko entradie, zaitzik? Bertan bizinen dute, Bertan bizitarako. Eta zuretzako zein je lekuri politxena? Dama begarrike politxeteko. Bueno, hemendik Oizmendi telebizterako zuek zorion agurrak botateko, semea labentzako, bilobentzako, zorionak ez dakit norentzako, norbait, zorionak edo maitxe zaitu, edo lagon bat? Nik entzun ez dut. Edo Gernike guztizentzako? Entzun, bai, Gernike guztizentzako. Bueno, pareja, mil esker, Tranquil. Bueno, hemen izan gara Jaime, eta bere adizkidarekin, eta bere jentzako hemen mugikorrean daukadan, Untza, aldapan gora abestia bidaliko diego. Aupa Jaime, Untza, aldapan gora. Herriko kaletan, sarritan, galdu
Bueno, eta jarrai dezagun ba, Gernika Lumon hemen plaza nagusian, gainera gaur astelena izanik, astelena da, ez da, bai. Ezke, nik bermiotik natorren, eta ja gau pasain ja. Kaixo, Anderea, zuri izena? Ni, Juani. Juani, Oizmendi telebistarako deklarazio batzuk. Bueno, ez lo imposible esto, Torri, Juani, torri, tranquili, ez du jaten da. Bai, ala ba. Bueno, galderatzu bet, zuretzako Gernikerik tokirik politxena, Gernikeko lekurik politxena zein je? Birle. Hoi, deskolok ez da. Birle, Gernikeko lekurik politxena. Birle, baina non dago Birle ba Gerniken? Hori, ez duzu zetan. Nik bai, baina gurei? Gerniken ez, baina zu Birle zetan duzu. Birle bai, baina, karo, Gernika Lumoko lekurik politxena. Birle? Gustate zetan. Ah, bale. Zetan dut. Birle zetzen duzu. Eta non dago Birle ba? Nik ezetzen dut, baina jentik, Oizmendi telebistako jentik ez dugu ezetzen. Non dago Birle? Birle, Mungian. Ah, eta egiz da Mungiko auzorik eharrena, elegantiena dela? Birle. Birle, hoxe. Galdera bat, gainera San Martinik edo San Andres egiten dire bertan. San Andres. San Andres untxolazter izango diba. Bai. Eta beste, bigarren galderatzu bet. Non hori, hemen, Oizmendi telebistan, Urdaibaiko telebistan, Gernika Lumon, Bermion, Lekitxon, toki guztietan ikusten den telebista honetan, zorion agurrak botatzeko, edo maite zaitu talabie, edo norbait badeko zu. Ni elo batzuek. Eta zelan deitzen dire baloak? Bueno, baikola. Adei? Adei eta Jokin, bueno ba, Adei eta Jokin zuentzako, hemen, Oizmendi telebistan, Birletik, zuen amumaren partez, Pirritz, porrotz eta marimototzen, abesti zoragarri batekin joango gara. Hau, posizioa, ez da normala baina. Zi mingo zue hori. Hau, agertzen da, datorren astetik aurrera, Oizmendi telebistan. Eta, bueno, jake hemen gauzen, zer saltzen duzu berton ba? Zer deko zu saltzen gaur? Baitzu, piperrak, enpulek, tomateak, dantzarikoa. Apur bat? Denetarik apur bat. Ba, hemen daukagu, bai, indiabak ere bai, ez da, konturatu naz? Bai, bere bai. Ondo. Bai. Zer moduz dijoaz salmentak, momentu honetan, zer handoaz salmentak, ondo? Ba, ez. Larrondo ez. Bueno, baina oino, amaike baino estie? Gero, akabuen. Bueno, ba. Ea ba, opari diogu, zorionik handinak eta denak, etxera, motorrien harina joatie, oza, utzi joatie. Hori. Eskerrik asko bimozu. Bueno, ba, ikusi duzue, Birleko lobantzako, Pirritz borrotz eta marimototzen abestiarekin utziko zaitxuztegu. Guazen, ba, aurrera, Pirritz eta borrotz. Eskuetan, bizitza eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi bat.
hizkuntza eskuetan. Eskuetan daude hitz guztiak. Eskuetan. Bihotza eskuetan. Gure esku dago mundu bizi-bizi bat. Bizi-bizi bat. Eskuetan. Bizitza eskuetan. Eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan. Bihotza eskuetan. Gure esku dago mundua. Eskuetan. Preguntatxu betitzeko izmendi telebizarako. Ze preguntea? Ze pregunte. Hori hona da. Zu bermiotarra zara, bai ala bai? Ez, bertoko nik. Gerniko. Galderatxu bakarrik. Zein jazuretzako Gernikako tokirik politzena, tokirik zoragarrina, zein izango litzateke? Ez dakit. Eta zuri izena? Ni Santi. Hori bakigu. Santi, eta gaur zeu zer erosi dozu? Ontxito horrenaz. Eta azkena, norbaiteri zorionak botako zenizkioke, hau da, zorionak nire alaba, zorionak biloba norbait zonitz? Neo familizeri. Familizeri. Hai ama, Santi prisaga zabilen, igual, akaso dena bukatuko delako, dena salduko dutelako, horregaitik, Santirentzako hemen txulet hartu behar izango dut. Santirentzako Mikel Erentzun eta Amaia Monteroren lauteilatu azelako abesti zoragarria, azelako melankolia lauteilatu zuentzako, eta Santiren bilobentzako, zenitartentzako, sementzako, alabentzako, gurasoentzako, bla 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 bla, moztu bestela ni jarraitzen dut, Santirentzako lauteilatu Amaia Montero eta Mikel Erentzun. Hemen gaude, ta postutzen naiz, da ziur zure aita ere bai. Da zer ondo, zelan dijua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz beira. Zure kei askuetan, putzara batekin putz, negana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu edo zein herriko jaixetan. Goxo, kante imazu, Benitoren Maria Solt. Negarrik ez, txurizo eta malkoak, zure koloreak entzen dute. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu horutz beira. Zure kei askuetan, putzara batekin putz, neren etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu edo zein herriko jaixetan. Felix bihar berriz egongo gara, txampain apur batekin. Diru gabe baina izarrak gurekin daude, piano baten soinuez. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu horutz beira. Zure kei askuetan, putzara batekin putz, neren etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu edo zein herriko jaixetan. Lauteiatu gainean, ilargia erdian,
izango gara zoriontsu. Edozein herriko jaixetan, Edozein herriko jaixetan, Edozein herriko jaixetan. Apa, zer egingo diogu ba, hemen danak usatzen ditugu Gernika Lumoko plaza nagusian. Bermiotarrak, apa Bermio? Apa Gernika, apa Bermio, galderatxu bete itxiko da. Una preguntita solo. Bai, galderatxu, bitxora. Bat bakarrik. Zuri izena zein je? Rufino. Eta zein je Gernikako tokirik politzena zuretzako Gernikan aurkituko genuken tokirik eharrena, politena? Tokirik politena ni neutzako astelenetan gitxi nien be, plaza bat bueltatxua, merkeu bueltatxua. Ondo? Eta, bitu ara, galderatz, bai, erritik, pasa, lasai asko, lasai. Eta galderarik politena, galderarik interesanteena, nori, erritik, direktamente, nori bidaliko zenizkioke, zorion agurrak, nori esango zeniko, maite zaitut, edo bilobak, zeme Andrieta. Bueno, ni neuke gaur zorion duguneket, neure lehenguzin bet, Ameriketan dauena, eta berak gaur egiten dituzu urtiak eskondu zala. Aixi, zoriontzu batzuk. Toni eta berak izena deko Tere. Abitu bat, datorren astetik aurrera, irtengo denez, hau da, gaur, astelena denez, ala, kodazo. Ezke beste da pasada albotik, berarentzako Toni eta Tere, ezta? Bai. Biak ere Terekin azten dira. Biak ere Te izkiarekin azten dira. Bai, bilek. Tere, Te de Toni. Dire, Tere da nire lehenguzina. Eta Toni, beren zenarra, eta bizidie Boizen. Boizen, Jesus? Egun ematen Boizera joan behar elkarrizketak egiten baita. Bueno, Bizo joan gara? Herri polite da, bai. Igez egon nintzen, hau Euskal Jai izan. Bai. Han egon nintzen, eurekin. Maila ere, bai, herrigoitiko maila behan egon zan, Bai. Orduen ikusten. Bitu, txuleti, hemen deko guazen Euskararen txantxangorria, oin modan dagoen Euskal Telebistako saio zoragarria. Bizo batera esango gu, guazen, Euskararen txantxangorria, venga animo, guazen. Euskaldunen txantxangorria. Hoize, Euskararen txantxangorria, Toni eta Tererentzako boizen ari dira, baina internet bidez ikusi izango baitue txantxangorria, Euskararen txantxangorria, guazenen abestia, bereientzako, eskerrik asko. Guazen, txantxangorria. sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratxeko azken izpiari eguntak izaldi. Mulargori egakana harin lura otan da emari. Erreka eta ibai zabalaren itxasoaren egarri. Lau haizetara egan Eragabil airean, ahotan belarritan, zuen pelean. Kalearen bizia, herri honen irria, Euskararen txantxangorria. Haizearen magaleunean, edatu da oiua. Bihotzaren taupadetan hitzak sortu du doinua. Olatuen beren solasen aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean, Eten ez da dinaria.